kuadriako batzuk, joaten ginen zineklubera, 18 urtegaz, inguru horretan, ez? Eta hasi ginen deskubritzen pelikula desberdinak. Eta geneukan oso oroitzapen ona, eta egon ziren aldaketak aretoan, eta momentu baten hasi izan desagertzen, urteetan zehar, Zornotza aretoan egon zen zinekluba, eta orduan elkartu ginen, eta esan ginen, zeu zer egin behar dugu, guazen sortzen ez genekien zer, baina azkenean sortu genuen Kine Zinekluba, eta sortu genuen proiektu bat, eta egon ziren Oian Amantegi, Izaskun Bilbao, Maite Etxeita, Zornotzarrak. Eta hor, hasierako pauso horietan, prestatu gendun proiektu hori aurkeztu gendun, eta hor hasi ziren aukerak zabaltzen gauzak egiteko, ez? Gauza batzuetan egin dozkuen kasu, gutxi batzuetan, baina behintzat eman ziguten aukera programazioa egiteko, eta horrela guretzat oso garrantzitsua zen asteburuko pelikula komertzialez gain egotea beste mota bateko zine bat, independentea, baina agian mundu mailan jaialdietan saritua izandakoa, eta zinefiloentzat zuzenduagoa. Eta orduan eman ziguten baimena programatzeko, eta programazio horrek oraindik aurrera darrai, eta zentzu horretan izan da hori mantentzea, ez? Eta Zornotza izatea zinema, gure ustez, zinema kalitatezko horren gordeleku. Ni ez naz oso salea etiketatzearena zinema komertziala, ez komertziala, ez? Baina, bai uste dut programazio batek zaindu egin behar duzela igual gauza batzuk, ez? Eta egia da, azkenean zirkuitoak diren aldirez, eta gauza asko zirkuitoetatik kanpo gelditzen direla, ez? Eta, azkenean zinema pila bat egiten da, eta mota guztietako zinema egiten da, ez? Baina, pelikula batzuk baidekiela gatxago, ez? Zirkuito batzuetara heltzeko, ez? Ez nuke jakingo esaten zergatik esaion horri garrantzia ematen, ze urte askotan zehar Zornotza aretoan ematen ziren pelikula horiek, ez? Gero nik uste sartu zitzaiela beldurra eta ikusi zutuela pizkat zinema errentagarritasun ekonomikoaren aldetik, ez? Eta pelikula hauek ekartzeko herrira nire ustez errentagarritasuna neurtu behar da beste patroi batzuekin, ez? Kalitatea edo bestela Bilbon ikusten diren pelikula horiek ona hurbiltzea eta ematea beste zerbait bereziagoa herritarrei eta ez hainbeste eurotan, ez? Ze batzuetan ez da errentagarria izan, Kine Zinekluba, ekonomikoki, baina nik uste herri mailan oso garrantzitsua izan dela. Ez dakit, da, igual, betaurreko berezi batzu jartzea, ez, eta pentsatzea nordeko batz, ez, edo ze beste historia kontatu behar direz, orokorrean edo gehien kontatzen diren historia horiekin alderatuta, ez? Zer gehiago ikusi nahi dugu, ze begirada gehiago ikusi nahi dugu zineman. Lo importante, más que sea comercial o que sea independiente, lo importante es que sea un reflejo de lo que la gente quiere ver
para luego poder también, ¿no? Pues, hablar sobre ello. Y eso creo que es uno de los trabajos que hemos hecho Kine, que no solo hemos ofrecido cine, sino que también hemos hablado de eso y hemos puesto esa plataforma para unirnos, comunicarnos, hablar de temas que igual están un poco pues, en el tintero, pero que no se hablan abiertamente y creo que más allá del cine independiente no, sino películas que queremos ver y de las que queremos hablar. Jartzea hor azentoa, ez? Eta urte hauetan asko ikusi dugun gauza bai dela, eta niri pasatu jata igual literaturarekin bai, ez? Dala, igual oso ohituta egon garela, kontsumitzen pixkat zeldudaskun askuetara, ez? Eta asko izen da gizonek egindako zinema edo gizonek egindako literatura, ez? Eta horreman genien buelta bat, eta hasieran hasi ginen esaten, pelikulen erdia behintzat urtero izango dira emakumezkoak zuzendutakoak. Eta hortik esan genuen, zergatik 75, ez? Eta azken urteotan, egiten duguz ia pelikula guztiak emakumeek zuzendutakoak, eta horrek ere nik uste nahi gabe, ikusleak ez dakite ez, gure atzean ze gauza dauden ez, baina ere bai ematen dizkiela mundua ikusteko beste begi batzuk, ez? Oso ohituta gaude bai telebistan, bai zineman, bai edonon, ez? Gizonen begirada hori hartzen, ez? Objektiboa izango balitz bezala, ez? Edo mundua horrela esplikatuko balitz bezala, eta nik uste Kinek egin duela lan hori, apurka-apurka. Jo, de repente esaten dotzue, esaiztezuz, lau emakume zuzendari, ez? Zinema zuzendari. Eta ez dakizuz. Ez dakizuz, eta hori ezin da izan. Eta literaturan berdin, ez? Orduan norbera esatea, eta karo, ja azten zara ikusten gauza beste batera, ez duzu, bale, eske bai egin behar da esfortzu bat. Osea, egin behar dana da, baina gizarte mailan egin behar da esfortzu bat dina, ez? Osea, dara, zirkuito askotatik kanpo egon gara emakumeak. Ni nagoen ez programazio taldearen barruan, eta nik asko ikusten ditudan ez nik iaia ikusten dudan guztia da emakumek zuzendutakoa. Ordan niretzat ja bihurtu da gauza bat nahiko erreza. Da nire ardura pertsonal bat, zinemagile bezala eta emakume bezala. Eta hasieran bai zen pizkat, nahi genituelako sartu zikloetan, esaten genuen, negua. Eta azten ginen, emakumek zuzendutako neguaren inguruko pelikulak, ez? Eta orduan izoratzen ginen pizka, baina gero egin dugu alderantziz. Aukeratzen genituen pelikula oso onak eta gero sortzen genituen zikloak, ez? Eta esaten genuen, hemen zer daukate hauek komunean, badibidez dira amatasunaren inguruko pelikulak, eta orduan egiten ginen zikloak, ez? Bai, nik uste dut sartu garela horrez, eta bai, edo ja erabaki kasi politikoak ere, ez? Bita horten egingo dugu dana emakumeen ikuspuntutik. Eta gero, claro, azkenan dekogu lara zinemagintza profesionalean da bitela bai, ez? Eta orduan hor referentzia asko dekoz, ez? Eta guztiekin referentzia askoz eta gehiago dekoz, ez? Eta horrazten zara zabaltzen, eta zen duzu, aukera dago, ez? Eta zergatik ez. Eta azken urteetan ikastaroko kidekin egin izan dugu kiniela bat, ez? Zein dan urteko pelikularik onena, eta emakumek zuzendutako pelikulak izan dira aukeratu dituztenak bai. Ikastaroa da, hasieran sortu genuen proiektu potolo horretan nahi genuen aretoa bihurtzea elkargune bat. Eta bertara joatea zinea maite zuten pertsona guztiak eta elkarrekin komentatzea, azkenean ez da bardina pelikula zu bakarrik ikustea zuretzean eta zure iritziarekin bakarrik geratzea edo beste jende batekin elkarbanatzea. Eta nahi genuen aretoa bihurtzea elkarrizketa horretarako tokia. Que todo el mundo participase, ¿no? de ese placer que es llegar a un cine, ver una película rodeada de gente y poder luego comentarla, incluso más allá, ¿no? Sentarse en un grupo de gente que conoces, que le gusta el cine igual que a ti y disfrutar, ¿no? de ese... Eta hortik sortu zen, hasieran deitzen genuen tertulia, gero bihurtu zen pizkat ikastaro formatuan, eta orain deitzen dugu ikastaroa, baina bai dauka asko elkar banatze horretatik, ez? Orduan,
hasi ginen oso ikasle gutxirekin, ez dakit oindala pilo bat urte, eta beti egon da oso lotuta programaziora, orduan ikusten zen pelikula bat, eta gero hurrengo aste artean hitz egiten zen aurreko pelikulari buruz. Eta horrela ez. Dena zetorren hasieratik hori komunitate hori sortzeko nahi horretatik, eta nik uste dut lortu dugula, hori bai dela gauza bat esan aldotena, ez? Badago kine maite duen jente hori, aukin dute aukera zinemaz hitz egiteko, eztabaidatzeko, askotan pelikula beraren gati batzuk, ez dakiz zer, Kristoren lana eta beste batzuk, ze txarra, ez dakiz zer, eta izan da oso polita, ez dakit ez nuke jakingo esaten, baina igual urte guztietako pertsona kontutan hartuta, bai izan dira 40 pertsona inguru desberdin aldatzen doazenak, batzuk badaramatzate 6 urte gurekin ez, baina asko da eta aurten izan da urtea pertsona gehien apuntatu direna ere bai, orduan osasun ona dauka txoko horrek eta esperantza behintzat denboran ere bai luzatzeko. Kinerrali izan proiektu potolo horren barruan nahi genuen gazteengana heldu, eta orduan sortu genuen Kinerrali, zela asteburu batean zehar labur metrai bat egiteko ralia, ikusentzunezko ralia, eta horre oso garrantzitsuak izan dira Odei, Beitiukoa eta Maite Romero ere bai, egon direla horre urtero milaka lan desberdin egiten, aurkezle lanetatik kamera lanetara, making ofa, DCPA dena, eta hori beraiek abez esen posible izango. Entonces, nosotros no podíamos participar porque éramos los que organizábamos, pero era y seguirá siendo un concurso de cortos súper abierto, sin parámetros que limiten, sino más bien que explote la imaginación, y queríamos sobre todo que la gente joven se animase a coger una cámara, contar historias, queríamos escucharles también a ver lo que nos contaban y queríamos que fueran Amorebieta. Entonces Kinerrali nació así, siempre ha sido muy mimado por nosotras, porque al final todas hemos querido tener este concurso y poder participar en él. Niretzat hasten Kinerrali barikuan bosterdietan. Prestatzen aurkezpena eta dana. Gero, zapatu guztia grabatzen, nik making ofa egiten, taldei laguntzen, editatzen laguntzen, kortoak zapatuko sortziretan hartzen ginuzen, danak hemen afaldu batera ikusi kortoak aukeratzeko orden bat, eta ja mundu guztie joaten zanean lotara, hurrengo egunan gala zegoelako, nik inbar negoen galako proiektzio guztia. Animazio, zesan ginen bitu, besta gauza batez, baina bakotza bere kanpoan ez profesionala da, eta honek ekin bar dugu itxura politea. Bain gagoz animazioak, talde bakoitzaren aurkezpena, making ofa egingo dugu, ni beti sartzen danean, eta gero, ikusten dut, egunak ez dokola hainbeste ordu. Gordon zaten, zertarako egingo dugu lo, ja egingo dugu hilten garenean, eta deskantzeko dugu hilten garenean.
Y bueno, la organización pues siempre ha ido como toda la vida, o sea, ha sido todo muy improvisado y nos ha salido fenomenal. Estoy muy orgullosa del equipo. Eta gero, heldu dira kinerralira beste pertsona batzuk, ez, adibidez, Marijo, bihurtu dela gure epaimaikide ofiziala urtero dago hor, eta gainera laguntzen digu sariak oso politak egiten, esenatokia apaintzen, ez, eta sortu da komunitate bat oso polita, ez? Pues empecé a pensar en un premio que estuviese relacionado precisamente con el cine y con el ocio, con eso de ver películas, ¿no? Eso tan bonito de sentarte y disfrutar. Y el primer año fue un barreño para enfriar las cervezas, el premio, ¿no? Y luego ha habido de todo, ha habido papeleras, ha habido jarras, ha habido todo relacionado un poco con darle una utilidad a eso, a ese premio, mientras estábamos haciendo eso que nos gusta, ¿no? Que es ver películas, ver nuestros cortos, ver los amigos. Cuando te piden que hagas algo, o si hacerlo te gusta tanto como a mí me ha gustado hacer los premios de Kine, es que te hacen un regalo, ¿no? Es pensar, ¿no? Todos los años, qué cosita hacer, cómo sorprender, cómo ampliar, ¿no? Quiero hacer un diploma para todos, o quiero o algo para nosotros, o algo para poner, o algo para la oficina de Kine, ¿no? O sea, al final pues es decirle a alguien que le gusta lo que hace algo, ¿no? Los creativos siempre creamos, no sabemos muy bien para qué, ni para quién, pero creamos continuamente. Porque ya no ha sido solo el premio, ya es que un día de repente me dijeron, ¿quieres ser jurado? Y yo dije, pues vale. Y luego me dijeron, vas a ser la reina madre. Y ahora debería sonar mi banda sonora. Me dijeron que iba a ser pues como la presidenta del jurado o algo así. Eta bestalde daude partaideak, eta oso pozgarria izan da beti gondelako partaidetza handia herrikoa, eta nik uste gazte hoientzat izan dela leku bat urtero postasun hori ematen ziena, ez? Yo me quedo sobre todo con el trabajo que hay detrás, con el trabajo que han hecho todos los grupos que se han presentado, que nos han regalado joyas audiovisuales, y independientemente de las técnicas y de la calidad de estética y tal, nos han dado muchas historias y nosotros también pues 1000 anécdotas de noches en el Areto yendo a probar la peli que fuera bien y presentando y bueno, muchos recuerdos buenos. Todas las fotos que tenemos, todas las fotos que nos hemos hecho, mejores o peores, pero tenemos fotos de cada año haciendo el ganso con el cartel y, ¿no? En la puerta del Areto, después de cada domingo, de cada entrega de premios. Me tiran las fotos porque sin fotos a veces las cosas se olvidan, ¿no? Y las fotos te recuerdan quién estaba ese día, quién no estaba, ¿no? Yo creo que metería, si se pudiera, sí, me imagino que sí, me dejaríais una copia de los cortos para verlos de vez en cuando porque eran muy buenos, eran muy divertidos y eran muy originales. Y metería un papel con una lista de qué cosas me gustaría hacer en Kine Rally los próximos años. Y por supuesto me gustaría hacer un hueco en la maleta para meter esas fotos que vamos a hacer en otros años.
2020 honetan ez dugu aurrera eramango, koronavirusarengatik, ez dugulako nahi ere ez jenteak kondizio txarretan lan egitea, gustatzen zaigulako leku desberdinetako jentea ere etortzea, Zornotzara, ze alde batetik daude herriko betiko taldeak, baina ere bai inguruko herrietakoak, ez? Eta orduan erabaki dugu atzeratzea, itxiko dugu, espero dugu 2021 baterako, eta berriz lortu azkenengo urtean lortutakoa. Ze talde asko egon ziren, maila oso polita eta giroa ere polita, ez? Orduan nahi dugu hori berreskuratu. Karo, hasia landatu dugu eta hasi da irtetzen landarea. Ez dugula lortu, ez? Badago hor, arbolatxo bat dagoela, bada txikitxoa, baina badago hor, ez? Orduan, nik ez nuken nahiko utzi arbola hori hiltzen, ez? Uste dutelako garrantzitsua dela herrirako eta herriak eskertu duelako orokorrean. Eta nik uste dut balio eman behar zaiola, segingo du herria hobea. Bere lekutik eta bere esparruan, ez? Baina bai beteko ditu adibidez, niretzat zinekluba ez gurea, ez? Aurretik zegoen zineklub hori oso garrantzitsua izan zen. Zer nik ikusten dituen hemen mundu guztiko pelikulak eta ziren orain egiten dudan zinema horrekin harreman handiagoa zutenak, ez ziren hain komertzialak, ez ziren asteburutako pelikulak. Orduan, nik uste dut zinema egin nahi duten Zornotzako gazteentzako egon behar dela kine zinekluba. Eta joan behar direla danak, ez? Pelikulak ikusten. Lan polita, baina, nik azpimarratu nahiko nuke oso lan militantea izen dela, eta izeten da bilela. Eta azkenean kinen egin duen lana, hor kanpoan dauzen neskak zukor, eta nik hemendik, oso lan militantea izen dela, ez? Eta orduan oso lan polita da, segia talde moduan asko hasi gara eta pila bat disfrutatu dugu eta asko monduzku, baina gube asko mondutzegu, ez? Eta hau da pieza txikitxo bat, baina zenbat eta gehiago izan, Zornotza bihurtuko da herri interesgarriago bat. Gurean moduko proiektuak herriantzako dire, ez? Eta herrientzako dana herriko instituzioentzako ere bada, ez? Eta alderantzizko norabidean, ¿eh? No, pues yo así como así última aportación, sí, sobre todo agradecer pues a Kine, a todo el grupo, porque para mí formar parte de Kine ha sido un regalo. Eta talde guztiari, ez? Azkenean urte guzti hauetan hasieran egon zan jenteari, ez? Izaskun, Nerea, Javi, Maite, Peio, ez? Julen, Oin, Irati, jente asko egon da urteetan, bate bat aztute mailata barkatu, ez? Baina jenteari, ez? Azkenean urtero proiektuak aurrera jarraitu alizateko lan asko egin dugu, jenteari ze lan asko egin dugu, ez? Eta lehen esan duten asko monduzko, baina asko mondotzegu, ez? Jenteari, ekipo humanoari azkenean, ez? Eta ikastarora hurbiltzen da jenteari, martitzen guztietan pelikulak ikusten dukaten da jenteari, ez? Kineko komunidade hori eraiki dugu jente guztiari, mendik bezarka handi bat, eta eskerrik asko. Eta ni horrekin geratzen naiz, niretzako Kine izan da oso garrantzitsua nire bizitzan, eta izan da postasun iturri bat, orokorrean, eta hori beti da eskertzeko. Lara, Oianek, Maitek eta Marijok eman deuri esan eskerrak, pues, me gusta y retuit. Ya está. Ha sido la mejor improvisación de mi vida estar con vosotros. Muchas gracias por haberme llamado en este viaje de Kine Rally para hacer premios y para hacer eso, todo lo que ha surgido durante el trayecto.